Goizerokoren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunekin bat egiteragoaz. Gogoratu, euskara eta teknologia uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen. Hoietako batzuk aukeratzen ditugu eta hementxe kontatzen ditugu irrati bidez entzungai eta Twitch bidez, sustatuko kanaleko Twitch kanalean ikusgai. Egunon, Luisio? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues hementxe, beste aste bat, gauzak komentatzera. Osondo. Bueno, eta gaurkoan nondik ibiliko gara, Luisio? Bueno, aipatuko dugu sariketa edo moduko Vale. bat izaten da, urtero banatzen dena, 5 urtez banatu da Gladys saria, Vale. .eusek eta .eus fundazioak Euskal Domeinuak kudeatzen duenak eta informatika fakultateak antolatzen dute. Izena du Gladys del Estal lehena, izan zen informatika ikasle bat, protesta ekologista batean polizia espainolak tiroz hil zuena, Donostian biziz eta ikasten ari zen, baina bardeetan izandako protesta batean hil zuten, eta bueno, haren omenez sortu zen sari hau, emakume gazte euskaldun informatikan edo teknologian nabarmentzen dan bat saritzeko. Badaude urtero deialdia goten da, eta norberak proposatu daitezke izenak, eta, bueno, pues, aurtengo izena badakigu. Bai, Usue Mori izen, Donostiarra, matematikaria formazioz, baina irakasle konputazio zientziak eta adimen artifiziala izeneko alorrean, eta dabil bere jakintza esparrua edo irakaskuntzan aplikatzen nahi dena, irakurri dugunez, bere meritu horrean, puntutxo desente daude, baina bueno, bat irakurriko dizue. Adimen artifiziala gizartearen onurarako tresna gisa erabiltzea, eta haren transferentzia lehenetsi ditu ikerketa talde bezala. Hau da, bueno, hemen beti gabiltza, adimen artifizialarekin, askotan bere arriskuak aipatuz, eta beste batzutan gauza baliagarri edo onuragarriak iruditzen zaizkigunak, eta bueno, balantze horretan, horretan lanean ari da. Alde positibo horretan, ez? Bai, segurazki, gizartearekin loturan bi gauzetara begiratu beharko dio, nien nago bere klaseetan, baina, bueno, igual egongo da aukera bere ahotik gehiago jakiteko, ze, bueno, hilabete amaieran, ekitalditxo batean, emango diote saria, eta Donostiako informatika fakultatean, eta, bueno, igual bisita bat egingo diogu, eta txalo ere egingo diogu, eta pixkat ikasi. Begira, ze ondo. Horixe, aurtengo Gladisaria banatuta, Usue Mori da. Bai, artikulutxo bat ere badago, aurreko urteetan. Eta gogoratu dituzue baita aurreko urteko. Bai, hori da. Nor izan diren eta bakoitzaren perfil horiek, 5 emakumezko euskaldun, eta zientzietan adituak, eta, bueno, perfil interesgarriak izan dira, orain arte, eta jarraituko du sari honeko urrengo urteetan, espero dugu. Bai. Bueno, laxe hasi dugu gaurko tartea, Gladys saria aipatzen, eta nondik jarraituko dugu, Luisio? Bueno, gure tresna favoritoetako bat, notebook LM, dela adimen artifizialeko tresna, aprobatu izan dugu, nola ordezkatu zituen gure irratsaio hauek. Bai, momentuz hemen jarraitzen dugu, Luisio? Bai, baina orain ez bakarrik ordezkatu dezake segure irratiko uinetako ahotsa, gure ahotsak, baizik eta Twitcheko bideo hauek ere ordezkatzen, orain bideoak sortzen ditu. Ai, ane, bale. Eta euskeraz, eta denbora pixka hartzen du, ez dugu zuzenean egingo aproba bat, baina pare bat adibiderekin egin dugu. Bale. Notebook LM euskarazko emaitza
konfiguratzen baduzu euskaraz egiten du, ematen diozu bazka erdaraz, Bai, inglesez, bai. gaztelaniaz ezagutzen ez duzun hizkuntza batean, eta horrekin euskarazko laburpenak, testu audioak, eskemak, eta kasu honetan Bai. bideoak ematen ditu. Orduan, probatu genuen euskarazko materialarekin, albiste bat eduki dugu ornitologiakoa, eta Bai, lotura batzuk vale. aipatzen zian, txori izenak, estandarizazioa munduan, euskaraz. Eta, bueno, hiru artikulu eman dizkiogu, eta ondo egin du, hemen kolaboratzaile badugu horretan da behiana, gure enpresan lankidea, Asier Sarasua, Bai. eta, bueno, ondo, harrigarria. Ondo egin du laburpen hori. Eta beste bat egin dugu, bueno, hau ez dugu albiste bezala atera, baina, bueno, notebukekoak aprobetxatu dugu publiko Vale. egiteko, azterketa bat egin dute, Txikipediaren erabilpena eskolan, eta horren analisi pedagogiko didaktiko Vale. bat, Vale. demagun, inglesez publikatu da, nazioarteko aldizkari batean, eta, bueno, artikulu potolo bat, PDF-a Vale. bidali genio notebuki, eta hause produzitu du, a A ber, ber, guazen ikustera. emango diot, guazen ikustera. Vale, ze bideoa sortzen du, baino audioarekin ere. Ulertzen Bai, dut. ontxe ikusiko dugu, Vale. espero dut, funtzionatuko duela. Ea ba. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaur kontatuko dezudan historia, ikaragarria da. Unibertsitateko proiektu soil bat zena, mundu errealean sekulako eragina izan duen zerbait bihurtu da. Prest zaudete ikusteko nola alda dezaketen ikasleen etxeko lanek mundua? Goazen. Begira zenbaki hau, 129.000. Zer iruditzen? Zenbaki handia Bueno, izan daiteke. Ba, atzean utziko dut, korritzen, komentatzen dugu bitartean. Bueno, bideoak da diapositiba pase bat da. Bai, hori da. Egia Bueno, eski. baino diapositiba bideo bat egiteak ere badu bere Bai. lana. Eta nik uste dut, laster, igual pakete bat, gehitu dizkiozu argazki hauek, erabili itzazu argazki Bai. hauek, eta igual diapositiba aurreratuago egingo ditu, eta, bueno, urrats bat. Edo baita ere bideok edo irudiei mugimendu emateari ere. Bai, ikusten da segurazki ere, adimen bai, artifizialarekin. bideoak orduan, pues, ikusiko dugu, ez? Bueno, A ber, Bestetik irakasle asko gu bezala naturatik nahiko urrun bizi gara. Eta eskolako kurrikuluma ere askotan ez du gehiegi laguntzen. Argi zegoen beraz negatibo bat zerbait astu zaio. desberdina egin behar. Orduan, arazo hau mahai gainean Mahai zer egin gainean. zuten Mahai Euskal Herriko gainean. Unibertsitatean. Irtenbide nahiko berritzaile bat topatu zuten. Dena baina esan behar dugu, 6 minutuko bideo badela. Bai. Ez diela 30 segundu, 40 segundu, ez. Ez. Eta txoriena ere, 4 minutuan, eta eduki desberdinak ematen dizuenean ere, claro, fusio bat egiten du. Mhm. Ematen diozu Txikipediakoa, eta nik zer dakit, Alemaniako Bai. katedral gotikoen analisi bat. Analisi bat, bai. Eta batura bat egingo dizu, eta gainera, hau ere komentatu izan dugu, adimen artifizialak hartu duen doinu empatiko Hori da, horrekin, ezta? Bai. Ez dakiguna oso ona ote den, ez? Horren Bai, ze hortzen pixkat limitea, ez? Bai, gu ere, bueno, pertsona gara, eta siatzen gara gure gaiak hola aurkezten, ukitu humano batekin, ezta? Bai, Humanoa hori. gara, baina adimen artifiziala hori egiten saiatzean, bueno, oraindik errinka egiten digu batzuetan, Bai. batzuei behintzat. Bueno, pues, onaxe, geldituko dut, adibide hau eta esan Baina, dudan. adibidez, bai, esaten ari ginena, ez? Halako tresnak, lagungarrik diela. Hitz egin dugu, ez? Adimen artifiziala gizartearentzat ona. Lehengoan Halakoetan bilaketetan kontatzen dizuna gezurra izan daiteke askotan, baina puntu batzuk, emaitza batzuk, bideo guztian egongo da, ideia bat emateko balio dizu. Hori da. Egongo da disparateren bat,
euskerari dagokionez, ahoskera kontuak daude, mahai, ere zuzena da, baina beste batzutan nahasten Bai. da, eta Mm. halago kontutxu batzu daude, baina Bai. Ez agian zuzenean, batzuk esaten dutela, ez? Lan bat egin beharra daukat eta hau hartu eta lan bezala hau aurkeztu. Ez, oraindik hori enteratzeko hori da. balio dizu, Hori da. nien hitzoteak sartuko olako laburpen bat hartu eta demagun Wikipedia osatzea Hori copy-pega da. bat eginez, bueno, testuzko laburpenak ere Mhm. egiten ditu, ezta? Bai. Baina, bueno, pues ideia bat hartzeko eta, pues, Bai. Edo zuk bueno, egiteko lan hori, ez? Bale, hau bai, dauket, bueno, bueno, seguro Kristo guztia horrela ari dela, seguro. Eskolan, eskolan egiten du adimen artifizialik gabeko lanik inork. Bueno, ez dakit. Pedagogoek Ba, esan. Irakasleek eta pedagogoek esan beharko dute. igual gonbidatu beharko genuke Oh, Usue, holako tarte bat, saio berezi bat egiteko. gizartea, adimen artifiziala, tarte horretan, irakaskuntzaren mundua Bai, bai. bete-betean hortxe harrapatzen du, seguro baduela zer pentsatuta Ba, bere ze gero, irakasle izan da. gure agian orain ez gaude ikasten, ez? Unibertsitatean edo, ez gaude momentu honetan, ez? Eta ez dugu errealitate hori ezagutzen ez da ere. Bueno, nire Zer kasuan egin geratzen da gainera. ez dugu errealitate hori ezagutzen, eta momentu honetan nola ikasten dute baita ere, edo hori Bueno, kuriosa izango litzateke. vale, pues igual Begira, hor uzten dugu, bai, antolatuko dugu, bai. usue moriri galdetzeko izan daiteke, Bai. ekitaldi horretan, edo zuzenean deitzen badiazue. Bai, bai, bai. Bueno, Erto, horixe, notebook LM, euskarazko bideok bai. sortzen dituela orain. Bueno, Eta beste tresna bat aipatuko dugu, mhm, signal, vale. signal, ez dakit nola esaten den ingelesez. Bueno, mezularitza Zerbitzu tresna bat, bat da, vale. WhatsApp eta Telegramen ondoan seguruago omen da, Vale. txibatazoak eta jaso nahi dituzten kazetariak, adibidez, estatu askotan desente ikusten da hau, Mhm. momentu honetan handagoen Aha. giroarekin. Pasatu idazu informazioa hemendik Signatikal. Vale. zifratutako komunikazioak eta gainera libre nonbait erraldoi handi horietatik. Ze Mhm. WhatsAppen ere komunikazio batzuk zifratu Hori jartzen du. artean zifratuta ongostean zuk eta biok gurutzatuko Bai. bagenu mezu bat. Baina beste gauza batzuk gure datuak gorde egiten ditu, Mhm. norekin komunikatu zen, metak, hau da, Facebooken enpresak eta WhatsAppen jabeak badaki, Badaki. eta irudiak ere geratzen dira artxibatuta gero jaisteko, eta luego signalek esaten du hori hobeto kontrolatzen dula, Mhm. eta nik ikusten dut, artikulu idatzi dugu, eta ikusten dut kazetari askok eta biali dazu signal, mezuetarako signal. Orduan, Vale. eta segurtasunari buruz idazte duten kazetariek erabiltzen duten metodoa izan da, sinesgarri egiten zen. Aparte, Bueno, erakutsiko dut, vale. Aukeratu baldin baduzue, euskararekin zerikusia izango du, ezta, Luistxo? bueno, pues izan daike. Hementxe partekatzen ari naiz, euskeraz oso txukun. Ez dut euskara aukeratu behar izan, ze Mugikorra, Android vale. daukat euskeraz, eta beraz, Mhm. signal instalatzen zait horrela. Bueno, hemen Mhm. daude pantalla batzuk instalazio prozesukoak, eta gero Vale. norberaren perfila, itxura, txatak, historioak, bueno, dituen funtzioak dira beste txat batzuenak, baina Bai. gauzatxo bat aipatuko dugu, eta bueno, pribatutasunarekin eta mezu truke seguruarekin zerikusia eduki dezaketen ez batzuetan, banatzen diran argazkietan segurtasun urrats bat egiten uzten digu. Vale, ados. Eta da, norberari norbeti bidaltzen badiozu argazki bat ere, Bai. garbitzen dizkio exif izaten diren datuak. Exif idazten dena da argazki digitalek daukaten metadatuen multzo bat, eta telefonoen kasuan
kokapena ere gordeta geratu daiteke, Bai. Edo ze kokatuta karpetatan dagoen, hau, edo... hau Bai, bai, bai. praktikoa ere izan daiteke, adibidez, zure bidaietak non izan Bai. zen hau, edo Wikipediak Mhm. irudiak kargatzeakoan hau hemen atea zen, eta bueno, Bai, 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 bai. okerrik ez, Gauz batzuetako, bai, ona. baina hori garbitu egiten du, baita ere Mhm. nun atea zen, eta baita ere, bueno, beste tresn, WhatsApp eta horietan ere argazkiak kargatu aurretik, Editatu daiteke, bai. editatu daiteke pixka, baina bueno, gauza bat dauka, honek eta da zirriborratu aurpegiak. Bueno, zirriborratu ez dakite hori den aditza, izulpenean, baina borratu egiten ditu, Vale. halako proba bat egin dugu telesail bateko hiru aurpegirekin, eta inoiz ez dago ezautzea ze familiatakoa dien. Bueno, eta orduan, zure buruari bialtzen badizkiozu, gorde ere inditzakezu gero. Mm. Bueno, hemen izan Hau, daike Harry Potter aurpegi gabe igual Harry Potterreko izan daitezke, bueno, Juego de Tronosak, ez Game edo... of Thrones, Game of Hoi da. Thronesen prequela edo sequela, edo ez Bai, dakit. bai. Mituaroa Thrones, horko pertsonaia batzuk dira. Bai. Bueno, eta orduan nola egin hori, artikulutxo batean, Hori da. eta gonbidapena Signal, nila banago, Ah, bueno, a ver. baina ez daukat norekin hitz egin orain. Oraindik ere ez Pero, da txertatu. bueno, lankideren bat, Proba badabiltza, egiteko. bai, ni pixka proba egiteko, baina informatikari jenteak eta badara bi. Ah, bai. Ah, begira. Bai. Bueno, Eta gero sekretuetan dabiltzan, kazetari bai, garrantzitsuagoak edo. bueno, nik zer dakit, ez? Madrilen agertu diren jihadista, terrorista, kale borroki hoiek, ez? Ah, Bandera palestinoak indabiltzanak. Ustez. Hoiek. Oso ondo, Luistxo. Hemen txamaituko dugu gaurko saioa, informazio gehiago, albiste gehiago, sustatu.eu zen. Eta egunero, eta torren astean, berriro, Gehiago. Segure Irratian eta Twitch kanalean. Hori da. Eskerrik asko, Luistxo, ondo izan. Agur! Agur!